Bueno, Asier, informatibotan ikuste zaitugu egun bat baita bestia ebai. Bai. Eta Aita Marin eman zenu kampaina bat, nola esaten da? Bai, misio bat. Misio bat. Egon nintzen, 8. misioan. 8. misioan, bai, bale. Eta izan zen misio oso komplexua eta potentea. Bai, Lau erreskate egin genitun, eta normalien, baurentzade bai, Aita Mariko jendiek beba izaten zan dagoen. Inoiz ez dugu bizi alakorik, lau erreskate oso komplexuak eta bigarrena batez ere izan zen ikaragarriz, Gogoratzen dut, batean, karo, heltzen zen abizua, eta heldu ginen tokire, baina heltzeko patera aurkitzera, igual, oten zangari zen, igual, 5-6 ordu. Goizaldien, ordu bitan pentsa, batean pi, eta danak korrika, ekipamendua ipini, kaskuak, eta dana, eta hasi bilatzen, eta heldu ginenean tokire, han zegoen ja Libiako polizia, guardakosta libiarrak zeudenan, eta horrek zer esan nahi zuen, libiarrak heltzen baziren harin hau, hartzen daui eurek errefusiatuak eta berriz bueltatzen dituzte euren herrialdera. Eta han bueltatzerakoan, priziora berriro, kartzelara, eta berriro, zerotik hasi ordaindu beste mafia bati, berriro beste batera, orduen, eta azkenien, ara heldu, onzan ditzen ja guardakosta hauek, eta jende hasi izan dan botatzen euretara. Baina... Zuek harrapatzeko eta zuekin julteko, ez da? Geugaz etortzeko, baina izan zen, karo, aldatetik polizian, geu bestalde, jendea help, baina... Nigo nintzen... Zer momentu gogorrak, ez da? Oso. Egon nintzen, ezin, eski oraindik ezin jota aztu irudi horiek eta aldarri horiek. Eski egia esan, beti hemen entzuten dugu, paterak iritsi dira, ez dakize iritsi da, ez dakize gertatu da, baina handikan beste erabatea bizi biharria gauzak, ez da? Eta inoz ez dakizue ikusten dituzu irudi horiek eta horregaz gelditzen zara, baina zer dago horren atzetik, nondik datoz pertsona hauek. Hirugarren erreskatien, juten zan izen familiozuek umiekaz, eta dana, zegoen emakume bat, 3 umekaz, eta berak esaten zan dago, neure semie da, autismoa dauka, eta han, Libian, da animalia bat, eta baztertuta dago, eta nahi dut, bai alabai, handik infernu horretatik ateratzea. Eta, dokumental hauetan ikusiko dituzuen gauze da diez. Eta esaten dezun bezala, han egon, eta han bizitzen dezun erara, beste gauza batzuk geldituko zaizizu gorputzian, ez da? Baina, neu, beti okinjo, neure haitze da arrantzali, eta daten da Afrikan, eta neu txikitatik beti okinjo lotura hori, eta badakit zer nolako gauzek ari diren gertatzen beste herrialde batzutan, eta oso pozik nau, eta asko baloratzen dut geure biziz hemen. Eta jende askok ez dakit. Eta han adibes, Libiatikan, zertaz igezte zuten behaiek? Zaten zu infernu hortatikan, ez da? Batzuk ume berezik dazkaelako, beste batzuk... Han dauz, batzuk ziren Libiarra, beste batzuk eritreakoak, eta subsaharianoak. Eta orduen, karo, batzuk, gerra batzuen gandik iez egiten daugie, beste batzuek, ezin dute euren ogibidea egin, ez ezer, dauz gerra txikizek, eta... esaten baterako, eritreakoak, karo, hartzeko patera hori egiten zan dagoen kilometroak eta kilometroak herrialde batetik bestera pasatzen. Kostaino iritsi arte, ez da? Hori, eta Libiara helduta, eurek subsahariarrak ziren batzuetan esklabu bezala hartzen zan dagoen bebai, orduen, eta, zer esanik ez, bortzatuta emakume gehizdenak, ibilbide horiek izaten dizelako oso horrak, batzuk okitzen zan dagoen tiroak, azalien, 15 urteko gaztiek eta kolpiek, izugarrizkoek, poliziak emandako kolpiek eta mafiak emandako kolpiek. Orduan gora, ez gara enteratzen esertaz, esate bateako, ez da? Azkenien bakizu, hori ari da gertatzen Mediterraneoan, hemen onduan, Europan, eta hori ez dakigu, orain ari da gertatzen. Gaia, guantxe bertan ere bai, ez da? Guantxe, atzo, etzi, bihar, eta une oro guri bai. Erropa berriak erakusten, futbol partiduak, eta ez duen realitatea erakutzen askotan, ez da? Realitatea hori da, eta
bazkok ez dute ikusi nahi, edo beste alderantz ikusten dauie. Ba, ez da reza, eta segureni, ba, etzien dauzena bebai, okingo dauie euren seme alabak, eta klasien bebai okingo dauie, ba, subsaharako jendia eta gaztiek, eta ez dakizie, igual, euren familizek, ba, haulan etorri izan dizen. Eta umie bebai, ba, neurelo biek esaten dozti, joa, zier, eske, hau zer da, zeitzik dauze hor barkuen, zeitzik dauz negarrek, zer pasada, zeitzik ama hori eta umiek, eta, klaro, azaldu behar zaie bebai gaztiei, eta erreportaje hauekaz, ba, ondo dau, bestera batera dauelakon azaldute guztiz neu, dana itzen zandoten hau negaz, Joseba. Hori dekire erraminta zatean. Nire erraminta, laneko erraminta zen telefonue, danengoen bakarrik telefonugaz, eta dokumental hauetan, ba, bebai dau dana kontauta, hola, telefonoz dana ointze, eta pantailan bitartez, bakizu orain danak dauz igual, TikToken, Instagramen, ba, kontatuko dugu, ba, bertoko tragedia eta ari dena gertatzen, eta Aitamariko misio hau, beste modu batera, informazioa... Zure telefonoko biziotikan, ez da? Zure biziotikan esate bateako, ez da? Bai, gure biziotik eta beste hizkuntza bat erabilita, bai.